Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora. Gaur kontan Leitzera etorri ga Unai Zabaletakin kontu batzuk iteko. Ia zer dauken kontatzeko. Goazen! Gaurko soinu eta doinu saioan, Leitzera etorri ga Unai Zabaletakin elkartzeko. Ume zenetik ibili izan da musika mundun, herriko musikari talde ezberdinetan, gerora Inkansables txarangan eta orain berriz gure zirkuan jorratzen du musikari bezala bere bidea. Unai Zabaleta. Unai Zabaleta alduntzin. Aioxe? Ongi etorri, Xaloara. Eskerrik asko. Bueno, zuei ongi etorri gurera. Eskerrik asko baita, hemen leku bikainera ekarri gatzu baina. Politxe da, Jode, baiet. Baizu zer duen kasko honek, gaizka? Egueldi hona denen, egun osoan da beuzkie. Keragarria da. Beste ematei behintzat. Bai. Ni bizkarrez nau, baina egia da, goizen ateratzen denetik, iluntzen, izkutatzen den arte, hemen zireteko kaskontan beti euzkia da, bai, paraje erra da, Gaina, herritik gertu dago, oinez, 10-15 minutu die, hor txenda joan ezkeo. Bai. Baina, eraberen, aparte ere badago, Jode, baiet. Kriston batzak ikustu hemen. Bai, bada, baten bat, hemen bada batza, badi horre olioak, bada, denetatik bada. Denetatik bada hemen, bai. Bikaina. Bai, bida, honek izan duzun gauza bat oso ederra pandemian ulertuko duzun bezala. Bai. Pandemian epizu eutzi eta hemen txion du ginen. Kriston mundu, hau bakarra, bai. Barnean nahiko leku badao, paraje politxek, egunero esnatu, txorikantak, bulli inezki hori niretzen kejatzen. Instrumentua jo nahi eta benga, jo lasai, te importado, atea bulli, bai, erra. Zuzongi, hemen arnazgune bat, seguraski ez da. Bai, alaxe da, Hala da, zora harri da, bai. Eta hotza denen, behiko zue biztu, eta, ezta? Jode, baiet. Behiko zue behide erratua errakin. Eta seguraski orduan izango da negu edelako, eta ikusiko da hemen gauez, herrie, argiez. Argie, gauez, argik ikusten die, argi pile bat, ezta? Eta, bai, politxe da, soinu berezik daude, herrin ez ditugunak. Dudik gabe. Ez da ikusten, baina hemen atzekalde guzti dena arbolak eta... Bai, ala da, atzek, bai. Arbolako pinuz betea da, bida, pena da, Eta ez da ikusten, baina horik egunen baten, zeia, ez diegurek, Ez du bate balio. Bueno, ez du bate balio, ez zertarako balio. Egunen baten botako balitzue, ikusiko litzeke gorriztaran lehitzeko auzo gorriztaraneko zati handi bat, hemen atzetik. Basakarriko bidea dago hemen atzen, eta, bai. Bai, gainezki, kaixko txiki honek iten du ere bai, otea pixko altugo beste baino. Bai, eta bueltan denak hartzen du, bai. Politxe da. Bueno, eta zu nola hasi zinen instrumentukin, ez da izan batutekin hasi zinen, ez da umetatik hasi zinen instrumentu jotzen, no ez? Jode, bai, ni nola ez dakit, niko hando nire burue, bai oso txikitatik instrumentu bat eukidot eskutan. Oso txikitatik, eta, karo, baino balko stinten ez gehi igual irudik ikusi ditutelako, suerte hori eukidot. Beti bazen baten bate argazki gateatzen, garrai hartan, hitzitzen nahi nahi, zebentsa, ni... Bueno, ez dakit, 80ko hamarkada hitzitzen nahi nahi, 74koa naiz, baino ja, nire txekoak esateitea, oso urte gutxikin, pues igual 3-4 urtekin ja, tambor bat eskun hartu eta enule inugorra paroik, ziztu haitzen manun, kalea eta pon, lata matien, txistulariri, dudik gabe, eta hor edo, eta gero, pestetan zen hori, netzat pestetan oroitzapen hori beti dauket. Inkansablek etortzen ziren. Aktuazioa, ez? Niretzatzen. Kontzertu, Eta anere lata ematen nun. Osa, kostinte guain naiz lata ematen nula. Baina beraien ondoan jarri eta eskun neukenakin edo utzi, eta baditxot argazki batzuk. Eskatu, ez? Lotxik gabe... Eta baditxot argazki batzuk garai hartako inkansabletako badatzun so txikien itzela, bomboa jotzen edo...
edo leitzeko txistulari eta ere oso umean itzela txistulari bateri txuntxuneken du izan nion, ze txuntxun batekin nagon. Nik ez duen txuntxunik etxen. Bai, eta txikitatik beti bandun musikarako joera hori eta gero, hau kontatu izan dut, baina bestetan atxaldeko ordu bitxerdik iruen, ni oroitzen naiz, inkansabrek etxetik aitzen dituen, jagu bazkaltzen, balko bera ateatzen nintzen. Eta banun, ez, trompeta batekin. Banun plastikozko trompetak nola die, Nota bakarra ematen nota bakarra soinu zaharri eta ematen duena. Horrekin. Dena dakigu, trompeta. Hoi da. Bueno, horrekin aitzen nintzen txaranga gaurtako trompetak imitatzen. Eta notak ateatzeko garaien euskalo egiten duen, baino, enbokadurakin egiten nula oroitzen nahi zortaz. Intenzioa bat zeon ja horrez, nora baita eraman izin nota hori. Bai, titerototo, ritetoto, titretoto, hori itxeko egiten duen, lututu, beste nota bakarra zen. Eta, segun fuerto, zeo zer bariatzen zen. Bai, bariatzen da gutxi. Bueno, horre balko ben orduetzuk sartzen dituen horrekin. Bai. Ez, eta gero ja, hemen hartadi txaranga bat zen, lehitzen, eta horre berdin oso umean itzela, nik ez dakit orduan 6-7 urte izango dituen, ja bomboakin hasi nintzen, eta gurasoak bombo bat erosi zitean. Perkusioakin hasi zinen unai. Bai. Nola baita esetatik, ez? Bai. Nik haizezko instrumentuk, plastikozko trompetarik enduta, aurrenekoak klarinete hartu nun. Bueno, gezurre, txirula. Baina, bueno. Txirula. Bai, txirula izan nintzen bai. Denak ez dutzen dugun txirula hori, gaina ikeragarri maite dut. Eta txirula hori bai. Asko ez ziroke importantzik emango, baina gero ikusiko nola zuk ematea bauken zentzu bat. Txirula azkenen, da instrumentua gehiago ez? Txirula, flauta dulzea denak eskolan ikasi du, nahi? Eskolan, ikastolan ikasi du, eta bai, eta zen... Eta hori, gaine izenare asko, bai, ikastolako txirula. Eta ematen du, ez dakit, nik zeharkako txirula jotzen dut, flauta travesera eta bueno. Aldea. Hoi da, ez da? Eta nik esaten, joño, txirula, ojo, Noski baietz. Bueno, nik gozatu iket txirulakin, bai. Flauta, bestearekin bai, baina txirulakin bereziki. Eta gero, gaztetxo edo, bai, nitzela horitzen naiz, ez dakit zen modutara, beharko zen txarangan, bombo hautzi, eta klarinete hartu nun. Ala beharko zen, da... Bai, klaro, ez era, bera zen, flauta bat bezala zen... Digitazioa. Aldatzen zen zeo zer nahi baduzu. Klaro, zati baten. Ze grabetatik gora joatzea eta gero agudutara joatzea klarinetan ikaragarri aldatzen da, azta guzteko iduz. Eta areta gehiago kaina bat dauke, bokila, bueno... Ez da izea botatze gutxe. Keba, ez. Ingaineta, inerrata... Eta klarinetekin oroitzen den gaina bigarren ahotsak egiten ginen zela. Bai, bigarren ahotsak, nik ez dakit zerregatik, bigarren ahotsak. Eta klarindekin ondo nintzen urte batzuk, hartadi txarangan, kuadrilletxo bat baginen, oso ongi pasatzen duen, zoragarri. Eta gero urtik, trombona jotzen zunak utzintzun ez da gizar, eta trombona behartzela. Eta trombona hartu nuen, hartadikoa, barazko trombona, ireiz oztorri gabe, bestea bezala bai, eta horretzen hori soinu atera, eta baten fijatu, besten fijatu, jostetan ari, potik hasi nintzen, zeo zehingo nun. Bai, soinuetak zinen. Ze badaude irudik lehitzen kalen diana baten trombona jotzen, ez da izerta. Eta, bai, eta horrexe izan duzen ere hasiera... Inorrek azalpenik eman gabe, zuk trombona o klarineteare bai, ulertzet ez da? Bai, ez nun ikasi ez. Ni beti izan dute, Aralar Udal Musika Eskolan ikasi nunik, gaztetxoan nintzela solfeoa, ezta? Eta beti horretzen da nire maisu mestre eukizuen pazientzien erekin. Ama hori bat urte duko zinu zen, gutxio igual, ez? Bai, gutxio seguraski. Bai, ze potroso hutzen nintzen, gori onartzen dut. Potroso hutzen nintzen, eta kason erdie egiten nioan. Orduan, karo, ni nahi nun bisitasune, ez da? Prestak aiatzea eta kalera altea, ez da? Bai, solfeokoan ere, bai, ni nahi nun zen bisitasune, musika. Ez, ariketa gutxio, teknika gutxio, ez da? Eta hortan, bai, potroso xamarra nintzen, bai, eta pazientzia hundi xamarra izan zuen erekin. Eta, karo, egia da, horren ondorioz ere bai, niri izugarri, belarrik laundu di, nik notei eta solfeoari oso tarte gutxi utzi dien nire bizin. Gero berriz nola batxe, horretzen ez, inkantzabletan sartu nintzenen, berreskuratu behar izan du nula, mordozka, eta
Baina, bai, eta ikasi bakarra flauta zeharkako xirula inun, Aralar Musika Eskolan, preparatorio primero, segundo, eta jazta, utzi nun. Eta izan bat urte die, preparatorio Hiru. primero eta segundo? Hiru urte. Bai, eta utzi nun. Bai, utzi nun. Oain oso desberdin ematen di eskolak, iruditzen zat. Nik uste oain gehiago gozatuko nukela. Eta zertzun bagara jartakoak, no? Ba hori, dena nahiko teknikoa zen ariketa, tori liburue eta liburu ontako ariketa eta baina beste aliziente batzuk badaude. Musikan taldetan jutzeko aukera maite zuara Aralar Musika Eskola. Bai, talde instrumentaleko Talde instrumentaletan, abesbatzetan, duo, trioetan, ez dakiz zer, antzerki musikalak egitzu, osea, ulertu. Bai. Badago. Eta orduan gurea gehiago zen, ikasi, urten behin gurasoak ikusteko fifiri-fafara, eta horrek zartzen nindun, pentsa, behin okurritu zentzien pianoan izen ematea. Lehitzeko Aralar Musika Eskolan. Bai. Zen ezat pianoa da, instrumentoik, genialitate da, ederrenetako pianoa da. Ulertu, ne instrumentu guzti guztien zaizkit. Bai. Baina aukerak gauza asko egiteko ematen ditunak, gitarra batek ere bai, Gitarra batek ere bai. Baina pianoa da, netzat da, Bai, oinarri bezala, ez? Ba. Igual solfeoa ulertzen bezala ere bai, Bai. pianotiken ulertzen da Orduan nik borobilego. ulertzen dut, maisu maestra batek, ume horreri edo gaztetxo horreri erakutsi behar diola. Eta orduan oinarrizko gauzatzuk ere bai. Behin ez dien jaztuko, aurreneko klasera egon nintzenen, eserin nintzen pianoan, nire eserin nintzen bezala, claro, nahi piano bat aurren jarri eta korritu zitzen, eta tiritin, eta hor txasi nintzen da, anderinoa ondoan nun eta pun nintzen, eta, hor da zitzen esplikatzen, Posture. nola eseri behar nun, esku Esku nola nola jarri jarri. behar nun, eta gero, barrendik bitxarten pentsatzen nahi nintzen, gaizka. Piri. Hau, ez da nerea. Nola bani hemen, eta gero, Dantzatu nahi re, zinen, mi, ez? fa, sol, la, si, behatzau, onera pasa gero, do, sol, la, berriz, do, re. Ba, uste dira honitxula, eta gitz, esan nahi nizuke. Urteaz non bukatu. Urtaz bukatu. Eta nire bizien musikan, dira, zoritxarrez esanen dut, potroso keri hortan. Ze, kaska hortu eta setxu izan banu, ostara, baina asko jakingo nuke segurazkire pianoz. Bai. Edo gitarraz urte betera inula. Bino gauze bera, ni nahi non akordek ikasen eri eman akordek, Eta- non dauden erakutsi, Eta apari bat, ez? eta apari bat. Apari bat. Eta benga, dena kantun jarri, eta ez dakiz zer, eta nizer dakit. Nahi, hau jo behar du, ze tonu honetan, benga, arranda gozatu. Eta, karo, oaino hartzen naiz, hori guztiei ikasi ondoren, errazago izango nukela oain, hori guztiei itxeko ere bai, instrumentu hain batekin, ezta? Eta hau esan da, alare ezin dut kexatu. Egia da, belarrik asko lagundu ditela, eta egon naiz lekutan, egon naiz, egin handi baten belarrik eman ditenagatik. Hor gero, iraunkorrak txarangara joan nintzen, hartaditik, Tolosako txaranga batetik ditu zitean, eta txapak jotzea. Bida, hor ere perkusioa. Perkusioa. Kuriosoa izan du da, zein kantzauletan ere, perkusioak sartu nintzen aurren, eta gero hartu nun trombona. Eskusa izan da beti perkusioa sartzeko, eta gero Bai. zure leku irabazi. Eta iraunkorra joan nintzenen, karo, tanborradetan eta San Ferminetan da, orduan trombona haizea hartzen nuen, musiko gehiago behar ginen zen, orduan txapak hartzen zituen beste batek, eta ja, nik haizea hartzen nuen, ezta? Trombona aleie. San Ferminetara, aurreneko urten iraunkorra txarangakin joan nintzen, gure peinara oberena peinen jotzen ginen, oberenako kantue ez nekin duen iken. Baina pozik. Pozik. Area, pozik. Zazpi nahiatu gara, Eta... Festa? atera peinatik, eta estafetara aiatzeako ja, buelta bat beste ematen izkion ja bestiri. Hori da. Bai. Eta orduan ja, kalek asko erakusten baito, Pentsa baietz. kasi nun ikaragarri. Hori, eta beste hainbeste. Eta hor urte bat, zen, txaranga hau barkatu? Tolosakoa. Tolosakoa. Eta da, guainiken zeitzen du, iraunkorrak txarangak. Bai, urte asko da mazki. Josu sama. Bai, gu oso gazte ginen hasi ginen, baina urte asko da mazki iraunkorrak txarangak. Eta iraunkorratik, eta beste laun batzuk bezala, aukera gero izan du ninkan sauletan sartzeko. Ja, aspiratu, hortiken... Bai, garai hartan niretzatala zen, eta pentsa nik txikitatik bizitutakoakin gainen etzatin kanzabletan sartzea, handi zen.
eta hor sartu nintzen, eta hor txapakin sartu nintzen ere bai, eta gero iraun nintzen trombonea. Eta hor bai, hor ja instrumentu bakoitzek bere papera dauke, bere partitura ditu, abesti bakoitzek bere dena dauke, eta hor bai hor entsaioak, ordu pile bat, ikasi. Memorizatu. Bai, memorizatu. Egi da belarrik laguntzen duela, beino, hainbat detalle, hainbat akorde, hainbat nota, hainbat ez dakizar ikasi behar die, eta ikasten die. Abesti batzuk, hor ere oso politia da, ze ez da demora galtzen fandango harin eta kale jiratan, esatez da, hau kalen, Aurrea. hau kalen. Ok, kalen ikasten die. Gainontzeko besteak ja partitura horik abesti badie pupurri asko elaboratu dienak, ez da izan, ok, entsaiatu eta etxen, eta gero hemen... Oiak inezkeo, ja gero kale jirak Aurrera. badazkitzo. Sentitzik ez ja. Bai, eta gero kalea. Gero kalera. Bai, alaxe izan dudan, nire bizie txaranga mundu nazi zen. Herrin abez batzan ere beti etxu nintzen, Kantatzen. kantatzen. Eta beti, Umetatik baita abes bat. bai. Gara hartan JJ-ekin nahitzen ginen. Gure zuzendari ezen. Eta gero zuzendari gehiago izan duzien, Batiste gure zuzendari izan duzen urte askoan bai. Eta koruke bai asketak asko mandigu, Noski bai, eta azkenen niri dut zaite eozin modalidadetan ere lantzen dozuna ez, musikan, agotxakin lantzen dozuna, gero eraman dezakezo, bai perkusiora eta bai eozin beti ikasiko oso zerbait. Eta pertsona mailen launek, nahiz eta herrikoak izan, oso kuadrilla desberdineko, adin desberdineko jendekin harreman du. Eta harreman hona egin. Eta gaur egun WhatsApp talde bat dao. Eta konpartitu musike ez, musike konpartitzetik, nola Bai. da hor. Eta azketa da, desaintzen urtek dira, desaintzela. Baina bainiken WhatsApp talde bat dao. Eta azketak eman zigun Pariseko bidaie, Poloniako bidaie, Kataluniara pile bat aldiz. Euskal Herri barna, ostra, hori zoragarria da. Eta nik asko horitzen naiz momentu eta, ez da. Jaia hobena, ez? Bai, Hartzea zure launek eta joatea, esatezuna, Parisi. claro, baina eske hori esaten dizun, eta gaur egun ere bai. Abez batzek, bandak eta ez dakitzer, itxan ditu beren trukaketak, interkanbioak ez da Kataluniakin, ez dakizainekin, behar di, Musikan ezin du izan dena entsaio, orduk, entsaio, zerbaitetarako, behar du, Noski. Baina gero hori guztie kaleratzeko, gozatzeko, botatzeko, holtza baten, plaza baten, elize baten, Kalen bakarrik, baino bota, airera noratik aitu ezan. bai, hala da. Bida, sekulen iztoten da gauze bada, kalen jo bakarrik. Eta miresten ditut. Oain gutxi Leonen izan du naiz. Eta nire bururik galdetzen duen, alaun ere bai, jo, ez du ikusi inorremen. Eta ara bapaten, egun baten, bioliniste bat ikusi nuen. Bat. Bai, bakarrik. Antxe zegoan, kale nagusi baten, bere biolin kajatxo irikita, zoragarri. Kriston musikoa. Zoragarri. Antxe galditu nintzen behide, bugatu artea bestie, txaloin, dirbiskat bota. Hoi miresten ditut izugarri, ze... Ez dut esaten ninen ez nukenik, Baino... Kosta egin zait. Bakarrik. Oain. Launen bat eukiezkeo. Eta ez dakiz zer badakiz zer, eta oain... Eta eskusa txiki bat, ez? Eskusa txiki bat. Salamankara goaz. Eta atea batzu gure katxarroak eta venga. Venga, bota batzu batzen, venga, bagoazen bat. Hementxe, txokontan. Bai. Eta horaxe izan dudan nire musikako ibilbide txarangero hori. Txarangeroa. Bai. Gero musika taletan edo nomaiti bi izan? Ez, egizan ez. Bueno, Oain, heldu da... ez? Baina Decepzio. oso gutxik dakien segurazkirega. Bodatan jo dute lanik. Bodatan. Iraunkorra ditzen ginen, bertako kideo zenbaiteri okorritu zaizu, zer ez du ditzen bodatako taldetxo bat, total? Ordu pare bateko emana. Berdinera goaz. Norabait joan, baten batek dantzatu hazi, Kobratu eta etxea. Eta itzen da izan Irrifartsu. gustoko duzuna.
Jo, tala ginen. Eta orduan hartu nuen bajue, tio. Bajue? Bajukin Instrumentue, sokazko instrumentue? Sokazko instrumentu bat. Sekulen ikutu gabea. Bueno, gure nahiena tarteka, baina kainik izan dola, ba, eta hasi trastetan saltzeatzen, ez da, entsaioatan, ez dakiz zer, hola, memorizatu, hau hemen, hau besten, a ber, vale, venga, guazen. Tubak egiten antzeko zerbait egin, ez? Bai. Tartekain, tonton, nola zerbait zera bat, eta... Belarri nola egiten duen. Wow. Eta bai, eta hor ez ginen asko iraun. Zeintzineten, nola zen, agrupazioak, bajo? Bajo, gitarra, teklatu eta bateria. Bertsioa biotzeko, Bai, amigos para siempre, be your love, be my friend. Eta holakoak, eta fandangoak, eta zortzikoak, eta mexikanak, eta ordune... Ez que ordunetzen gehiago behar. Giroa jartzeko? Claro. Bueno, oan ez da gehiago behar, baina... Baina ez, oan beste moda batzu daude. Dena komune guazen igual ez, hori da. Bai, oan beste moda batzu daude estei eta bodetan eta holakoatan. Oain talde bat ikustea gure ingurutan ez baina, Bai, hori da, ez DJ da ez. Hori da. Eta horire indun bai. Bai, eta gustora. Eta herriko txistularekin ere jodot. Saltxero izan duen. Bai. Hori indun, nik inkantzabrek utzi nitunen, nik beti ikusten nuen, txistulari zen giro politia izaten zuen, eta... Lehentzeko txistulari referente batzuk. Baiet. Giro aldetik eta transmititzen duenan aldetik. Dena. Eta nola, urtetan, bai Kazo, Pilartxo eta haudenak oso gaztetxoa nola jaso duen gure beste txistularingatik. Nola jaso duen errepertorioa, nola mantendu duen, nola ekarri duen, nola ekarri diguten, nola joanen den, eta gero beren arteko giro hori, eta beti jotzeko beti prest daude. Ostra, eozin gauzerren beti baiet. Hori miresten diet hori. Eta nik horretzen ikan zauretan, behin, utzi behar dunen, txaragan bada etapa bat nik eta askoak izan duen, ondoraino. Urte asko die eta behar dute. Eta esan aurreneko gauze txistu bat erosi behar. Ostra, alaxe indun, txaranga utzi, urrungazten jo nintzen erbitira Donostira, txistu bat erostea. Txistu erosi, gero ez da gitzer etorri zen inautirik, eta esken hartu eta txistukin beraiekin ateran ditzen, hori bai eskuinekin. Eta holako erokerik, bai, onartzen dut inditxotela. Ez naiz beraiek dudik gabe bezain abile, baino bai. Eta gero plaza talde batez aibalin mazza edo, ez dut jo, bai enginen behin nolako taldetxo bat, folk talde bat, bastanen ere uste jo ginula berroetan, lehitzeko eta batzuk, folk taldetxo bat zen, eta hori egin ginen, bai. Ez esan alau, nik ez dut sekule ditu alakoik, lehitzarrak zineten. Bai, oin ez da egite... Naiz hau sartzen esatea zein, hankaik ez sartzeko. Baina ni horretzen naiz bastanera joan eta jo ginula. Nik uste hori etorritzela Nafarroko kantu txapelketan batetik. Han aurkeztu taldetxo bat edo ez dakit zer, eta edo beste batzukin ezautu eta zuzer egin aldu eta ez dakit zer, eta gero kantatzea joan Baztango herri hortara, eta baditxot izen batzuk hemen, baina denak ez esan apura amatxei. Hor utziko, misterioan utziko. Bai, ze folk esaten dut, ze instrumentu desberdinak, kantari eta dena, baina bat baino gehiago ginen, zen berbena formatua eta duze, ez. Bai, inditxot batzuk, bai, eta pozik. Eta, ipatu gozo leheno binda berriz belarri, belarrik asko laundu bizola. Esango zen duke belarrikin jaiotzen zala, edo badela ondorengo zerbait, ez askotan esaten da don bat daukezo, edo... Nik ez don den edo ez den, nik uste dela batzuk ikearrizko errestasunek dauzkea zuk izautuko dituzo, dena bezala xe, hizkuntzatan. Beste bat ikearrizko errestasune dauke niz esaten nahi oso ez dakit. Eskulanetan artiste utxera, zeo zer eskuken ikutxu orduko eta beste batzuk musikarako izan dezakean bezala, edo nahi galdetzeiten eta flauta hartu eta nola jotzezo ez dakit. Onartzen dut, ez dakit esplikatzen. Ez dakit ezaltzen. Bai, jazta, hoxe, bai, errestasun hori eukidot. Berriz diot, bere garaien solfeoko maisu maesteri kasoin izan manie, denen
Denen, Oain gehiago kontrolatuko dituzkela instrumentu segurazkire. igual ez zingu nahi beste dantzatu izan, karrera guztin zehar, baina... Hoi da, hoi da. Bueno, besaten du baina ez dela, berandu igual onik piano ikasten hasiko naiz. Nik uste zaikotela jotzen, oker ezpanao. Bai. Eta hitzen naiz, baina ikasila egitan. Nik esaten dute saltxatu egiten dutela. Pianoa beraz. Jostetan aitzen naizela. Bai, ikasi egitan. Bai. Eta guain, zertan zabiltze musikalki edo... Oain, bai, bakizue, gero, Bueno, tarten igual izan da beste bat gehiago. Ez, urte mordoskatan egon nintzen, behin txarangana utzi dunen, inkanzablek utzi nituen lasai. Irratiko lanetan eta lasai. Eta egia da, alare urte guztien mantendu dut harremana, ez? San Ferminetara joaten jarraitu dut Donostiko Tanborradetan, Tolosako inauteritan, beti musiko gehiago behar die eta orduan urtero joan izan du naiz. Eta azkeneko inauteritan ebai, eta San Ferminek aspaldi ja ez dit ematen, egutegik eta orduk eta ez dit ematen. Arrastu behar da noizaik. Baina Donostin Tanborradak eta inauteritan ez dut utzi sekule, beti, bai, jaten naiz, oan jikene. Eta gero horra aukera izan duen, bere garaien iraunkorrak txarangan eta baita inkantzabletan, topo ingin Tolosar batek, laun batek, Ibonek eta nik hor, hoxe, bi txaranga oitan, eta aukera etorri zitziun, Poxpolo eta Mokolo, paiasoak. Paiasoan ikuskizune. Bai, badakizue, Poxpolo eta Mokolok horik urte pili bat egin zituen, gero Poxpolo eta Mokolo izatetik Poxpolo eta Kompainia irauzien hor, zoritxarrez Mokolo bidei batera joan eta hilintzen. Eta ja Poxpolo eta Konpainian bukaeran, holako jaialdi batzuk egin zituen Leidor Antzokin Tolosan. Eta orduan musika zuzenen nahi zuen, eta hortara joan ginen Mikel Lesakarra, beste nirekin inkantzabletan egon zen beste bat, trompetakin, Ibon saxoakin, ni trombonakin, eta Jose Mendizabal teklatukin. Edo bai, teklatuk eta akordionakin. Kriston egipoa. Bai. Eta horre ingin zen bizpairu saio, eta ederra oso esperientzia politia izan duzen. Oso politia. Eta gero hortik ja Iker Bazebilen zirkoan ideia hortatik. Eta gero hortik etorri zen gure zirkuko historia hori. Ja aurten 7. jira hasiko du. Zenbat urte, damazkitzua? Baixe, aurten 7. jira. 7. jira, 7 urte, esan nahi du? Bai, maiatzen 7. jira hasiko da. 18 izan duzen aurrenekoa. 18, 6 atozen da. Hoi da, 7. aurten hasiko du. Hoi da. Eta horre bi musiko gaude, Ibon da bi, eta hortxe bakitze instrumentu desberdinekin aitzen ga. Bai, eta esaten un pianoan ahistu. Hori da, eta horre nire bizien gertatu zein leku askotan hau hartu beharra eta erosi beharra, eta hemen ere egin nuen. Pianoa behar ginen, eta pianoak zer egin ote genezake, eta piano bat erosi, eta... Erbitira iban berriz, ez? Ez, kasu honetan beste, nik uste Gasteizko batetik ekarri nula pianoa, bai? Ez zen izan Donostitik, kasu honetan. Eta hoxe, eta orduan horre saltzan hasi, eta akorde batzuk zehatu, eta horre itzen, eta oain jiken gure zirkoan nabil, eta gustora, bai. Songire, bai hori da, eramaten baizo beste instrumentu bat ikastea, edo beste instrumentu batekin salseatzea, bai, ez? Azkenen... Nik uste gaina hori dela. Eske hori da, azitzea eta... Bai, eta nik uste interesgarrire egiten do, ez dut esaten interesgarri estenik instrumentu bat duzunen, baina tentsio horrek, ordu eta 45 minutun, konzentrazio horrek, tentsio horrek, bain zer da, baina instrumentu hau beste hau, baina nota hau, baina txarrera hau, baina bukaera hau, baina isilik eta baina kantatu. Detaile hau, ez? Claro. Segundu bateko soinutxo. Claro, eta horrek mantentzen zailo, Eta orduan bai, binarten nik xirula, lehen izan dugun ikastolako, eskolako, xirula edo flauta, zeharkako flauta, trompeta, teklatuk, trombona jotzen ditut, Ibonek saxo desberdinek, bateria, txilibitoa jotzen ditu, eta binarten base batzun gainetik, base baten, Ibonek jotzen ditun, base baten gainetik, musika zuzenen ditugu gure zirkoan. Eta hone hortan nabil, bai. Eta ederra da, gustora.
azkenen mundu diferente dira, ez? Txaranga Oso. bat, kalea, pesta, normalen Bai. alkohola eta, bueno, festa giroa, ez? Oso desberdinek, hemen emanaldikin eta listo. A ber, emanaldikin da listo dena prest da banen esan nahi dut, Ostiratik igandera iristen denen, atxaldeno emanaldi egin eta lasait zaude. Ez zer hartu, grafaldu, bi emanaldi eta txarangakin diferente da, txarangakin guandot herri askotan hemen bezala, guardin, atxalden, gauen ordu txikitan, bestetan, dianak ez, kalea, jendea pospozik da banen, da pospozik bino gehiore bai. Eta zirkuan, ez, hortxe da jendea. Beste intimidade bat, igual. 350 laun. 350. Ze ongi basatzen ari hartzen za, ze parrak egiten dituen, gozatzen duen bat malkoa ezin eutxiz, bestea. Algarai ezin eutxiz. Bai. Eta oso eskertu, Oso eskertu gero jendea ateratzen da eta eskerrak emanez eta zer bizitu duen zerrez. Ba, eta horren adibidez, 7. gira zibeu maiatzen gaizka eta zirkoa bete-bete egiten da. Nik uste bai dela polite modalidade diferentek nahasten diren, ez? Bai musikalki, hau da, jatez honen klarinetekin hasitzen pertsona bat piano jotzen, ez? Hor bada zerbait polite, azkenen zure buruk jokatzen do modu batera edo zuzentzen da modu batera. Eta gero beste gauze bat dela, beste modalidade batzuk nahasten diren, beste arte mota batzuk. Paiasoak, ikuskizune, ez? Antzestea dena, atrezoa dena, beste arte bat. Eta gero musika, ez? Eta hor dena bat ike hortan ebai, nik uste nire esperientzitik bentsat badaure bai zerbait politia eta zerbait magikoa berazgarria, ez? Eta gero hemen azkenen, karo, pentsa elkarrekin biziga. Hilabete asko zirkoan, horren familia bate bada. Karpatik kanpore, azken bada hor familia bate, bakoitze bere karabanan, bere herrizkean elkarrekin gozaldu, bazkaldu, apaldu, parrain, eharrin, nizer dakit. Dena, ez da? Eta gero ere bai, politia da, ez dakit, gozatzen nahi za edo jotzen nahi za artista batentzat, azkenen talde lana da. Laguntzen berari, ez? Ba ez, elkar lagundu da, talde lan bada, guk egiten dugun musika horrekin bere numero egiten nahi da, bere dantza egiten nahi da, bere ikuskizun egiten nahi da, bere sketcha egiten nahi da. Eta gero gure, Edi Pief baten abesti bat jotzetik, oskorri baten jotzera pasatu, edo oso gurea den, nizer dakit, herrikoia den oso abesti bat jotzea pasatu, edo orduan aberatsa da. Eta jolasteko aukera dukezu baina, ez Bai. da? Eta bide nabar askotan parrari eutxi, pospolota ateratzen diren. Hori ere bada. Bai, guk ez du utzi behar izaten, ikusle bezala joaten galako, baina Askotan eutxi ezinik gelditu nahi ze bai. txirule ezin joa ze bai, ez da? Bai, gehien bat, behin bazen tarte baten txistu egin behar nuen. Hoi xamar, Bai. nahi zen. Bazen tarte baten egin behar nula lakon bat, ez da? Eta, karo, nik bandoia pospolo nola heldu zen, bota bartzuna, baina beti zer aldatzen zuen. Eta orduan nila, prest negoala hori itxako konzentratue berari betu gabe. Ez diot behidetu behar, ze akabo. Behitzen badiot, baina, karo, entzun iten nun. Eta zehar behidetukin nola itxena, hartzen zen berare behin, ezin izan duen, hasi nintzen. Claro, eske txistu Espainekin, cuidado, ez Hori da, hasi nintzen, lertu nintzen parrez, pospolo niri behide, jendea parrez hasi zen, baina parrez, nik ezin dut aguantatu, nire ondoko lankidere parrez, eta nik esketxak zeitu behar do, tio, eta horren, berriz parrez hasten nintzen, azkenen, karo, nila momentaten apuratzen hasi nintzen, nahiz eta jende oso ongi pasatzen nahi zen. Bai, baina noiz bukatu hartzun, ez, momentu horrek. Flauta, txirula, eskolako txirula ikastolakoa ikusi nun ondoan, hartu nun, eta egin nun, firi-biri-bi, eta horrekin egin nun da horrekin salbatu nun, bai. Badien momentu oso... Egida, politia izan duzen, jende lehertu zen, azkenen jendek txalo gintzun, ja momentu hortan nire ezina ikusi zuten. Baina ja, moztu bartzen momentu baten, lehertu, eta iso gorri joztitzen. Eta geroztik flautak egiten dut. Bazpare, ez? Enaiz arreskatzen. Parra lasai egoiteko. Hori da, enaiz arreskatzen, bai. Eta gertatu zaite bai, jotzen eta parari eman, baina... Ez da Espainekin ila, ez da. Oso diferentea da, bai.
Bai. Ba, oso ongi, eta hemendik aurrea ze bai gukezu proiektu bat, erronkan bat eskuartzen, bueno, denboraldi berri esan duzu. Bai, egia esan, denboraik ez dauket ez dara beste erronketako, Naiz eta, ba hoxe, baten bat etorri eta izun jo idea badauket, zer ditzen abitzen badugu eta ez dakit zer, eta denbora txiki badotela ikusten badot, kosta egiten zait ez esatea. Eta gero, baina bueno, ez dakit. Errindienen zenbait gauz, ez dela gutxi literaturan saio bat izan du da, eta horre musikara jarri ginen, eta errintzat eta erritik indakoak eta dienen gauza guztaintzat ere parte hartzea, albadot. Noski. Albadot hemen banaiz, eta ematxeko gain naizela ikusten badot. Ulertu? Ordu baina irrati eta gure zirkoakin, nahiko eta gehiagiz pentsa, ez di emanaldi bakarrik, montaje guzti ere gu egiten dugu. Bai, zirkoa kompletora, ez? Bai, hori da. Zirkoa montatu, apaindu, karpaillo, jetzi, garbitu, dena prestatu, gure karabanak eraman, montaje ikaragarria da. Bai, karabanan, maniobra guzti eta eska ematen dela, ja, hola etortzen dela helikoptero batekin ekarri zirkoa eta karabanak, baina ez. Bai, eta hori, eta trasaladoa, eta hori lan asko da, bai. Eta hori uztartu behar dut irratekin, eta bai, montatzuk badiegia da, niko nartzen dut, estresantek, baina oso gainea, eta behar dutola, baina listo, gero behin asteburue iristen da, asteburun da, venga, emanaldik, jendea, venga, tentsio hori, ritmoa, urduritasun puntxu hori, venga, ba. Bagoaz, jantzi, venga, jarri txukun, eta barrena. Atera eta 350 lagun. Atera eta hoxe, 350 lagun, ez dakit da. Baina da, ez da jatzea herri bateko pestetan, daudera 350 lagun, baina, bueno, da beste giro bat. Bakutze berera dago. Zurea da, 350, hori ikustea dizenak. Bai. Egia da, azkenen hori, ez? Politia da, azkenen lan talde bat jende askoga. Eta orduan artista hor dago, paiasok hor daude, musikarik hor daude. Atzentik kriston lan hain duzu, Bai. Eta akomodatzaileek ere hor daude ikusten die, bestek palomitak egiten nahi die, eta jende asko gaude, orduan denak elkarrekin beti erresago ere bada. Baina, egia da, zuzure eman behar duzula. Ongion, gaizkion, tripetatik ongi gaizki, hor beti... Eta holakoak asko joan die. Behar da beti hoi, así que... Bai, holakoak asko joan die. Nikoan dut, bai, sukarrakein eta dena, eta... Baina hori ez da hemen. Ez hori gertatu zaigu, neri betire edo urte horietan igualdien asko ez da ulertuko, baina txarangan, zera askotan. Segun, zabete larri balin bada, orduan, bale. Baina bestela, segun zer konpromiso duzun, zure jende gehiago lanen nahi den txaranga horrekin edo zirkoan ez dakiz zer, Bai, nahi eskue hausten bauzo edo hautsi edo... Ba hor ja... Zail dauket. Esku batekin ez badot iten, zail dao. Baina... Bai, eta ez gu bakarrik. Paiasoak, trapezista bat etorri eta ostra gabozoan tripetatik gaizkion du naiz. Benga ongi berotu behar do, botakatxu naiz eta hostia numero zarrain. Zintzilikatu eta benga. 4 metrotik dira eta... Bai, holakoak dudik badie. Eta ojo, gaizka, pentsatet holakoak daudela lanbide guztietan, Seguro. Gertatzen da, egia da, zema fabrika edo zema lanetan, holako egoera baten bajartu eta listo. Ez, artistetan hori pasatzen den zerbait da, eozin motatako artistak, azkenen ikuskizun bat ordu hontan deitu dago, zabalpena inda dago, komunikatiboki landu dago, dena inda dago, orduan artista hori saiatuko da, hori da. Eta artista hori saiatuko da, kale ez zitzen, artista hona bali, kale ez zitzen saiatuko da. Nola ala? Nola ala. Berriz diot, ja bali bada zerbatxe, bai, imposiblearena, pues bale, ulergarria da. Hori da, lagun batek esan ziren, ez da bodan bat banun, boda bat edo beste izan duitxot, etxeko oso gertukoak hiloenak eta ez dakit zer, eta nik zirkoan euken. Zirko ez naiz ni, zirko galan talde bat. Eta bakutzek bere lan edo, bere papera do, ni musikarien naiz, ikon dago, pospolo... Bino eman aldekin inbar die.
momentu hortan nola derrepentenik zen dut pertsona bai jarri. Aurrez landuko baginu beste pertsona bat hartu landu eta benga hasi ez dakit zer eta bakit zer, bale, hori ja, beste kontu bada, ezta? Baina, bueno, moldatu ikentza. Igual zeremonira ez zoaz bino nola afari eren, afarira zoaz. Edo zeremonira bai eta gero bazkarira naiz iritsiko bino ondoren iritsiko naiz. Eta hola moldatu izan du garenak. Eta txargan ere hola moldatzen ginen. Azkenen kompromisoa, ez? Tare bai ulertu behar da, artista batek normalen lan ikendona bestek jai daukeanen, ez? Hori beti. Aste burue, Bai. festa giroa, Bai. zaten ginduna. Hori beti. Bai. Baina beide, kasu honetan, eta lehen hori bai, pentsa nire txarangan laun asko mandizkit. Euskal Herri guztien, Euskal Herritik kanpore bai. Eta zirkoakin berdin. Zirkoakin izugarri da zen batetik. Berriz txarangakin zorionez herri asko pasatu jot, baina zirkoakin herri asko pasatzen nahi naiz, ezautzen ez nitunak. Oainiken. Eta gara, gainera, kasu honetan egon aldi luzek itxetxu, gutxinez bi astekoak. Ez dela joan herri batera jo eta etxea. Orduan, azkenen bukatzen oso ezautzen, ondoko bizilaune, okine, erosketak itxeko joan eta ez da horko laune, ondoko tabernako zerbitzarie eta ez dakit zer, eta harremana egiten da, izugarri. Eta modu hortara launekin ditugu zirkoan, eta gaur egun gurekin zenbaitetan etortzen die, launtzea, bisitan herritara, bat bino gehiago. Jo, ez, Oso politia da. familia. Bai. Alde hortatik oso politia da, bai. Eta ez esango zinuke dela gauz hobena edo gauz oso on bat ekarri izana umetan balko beratea eta danborra astintzen hasi zinenetik hone arte musikek eman dizona, ala. Ba, oneraino iristiana, sekulen pentsatuko ez nukena. Nik sekulen pentsatuko ez nukena zen, bida, hor balkoben hirugarren pisu hortan, zegoan ume mukizu horri bere plastikozkotan trompeta horrekin horrek, sekuletzun pentsatu inkan zabletan joko lukenik. Sekule. Fantasia batzen, ez? Aspirazio... Bai, eta horreko ibilbidea intzun, herritik hasita, irahartadi iraunkorrak eta trak. Sekule. Eta behin inkan zabletan urte batzukin, eta gero utzizun beste horrek, urtetan sekule imaginatuko ez zukena da, zirkuko karpa baten azpin bukatuko lukela jo, instrumentu joaz, musika inez. Jotzeko, hortarako zaude hor, ez? Beste gauz askore bai, segurazki, Bai. baina... Ez, nik txarangako etapa bukatu nuen, da esaten mono, jazta oneraino. Txarangakin zeituko ditut gauzek egiten, eta osongi, eta gustora. Eke bak, gero hau betorri da. Eta beste jende pile bat ezautut. Eta beste jende pile bat ezautzen nahi naiz. Eta herri pile bat, eta gaur bertan, Bizkaiko herri bateko hola ezautu dugu batek idatzit, unai Gasteizken elkar ikusiko dugu. Desiatzen gaude. Ze politxe. Eta harreman bat indozo. Eta bere etxera joan ginen asteburu pasatzea behin. Bai, harremantzekin badauke zerbait potoloa, Zuarria. ez? Gure disiplinak nolabait esatetiken. Izugarria, oso politxe. Zoragarria da, bai. Eta berez diote, eta lanare bada, Ojo. Lana bada, montajek ere tentsio handie dau, egueldi ere kontrako denen oso gorra da, eta bar luze bat. Eta gero bitxikeri pile bat daude, eta kontu pile bat daude. Bida, azkeneko oso kuriosa intzitzien Leonen oporretan egon naiz, astebete Leon inguruketa ezautzen, eta nola, bikote bate etorri eta jo, ez uz gure zirkukoa, za. Leonen. Bai. Eta gero bera esplikatzen eskegu, egiten gu ja militantega, zuen militante. Osa, guk zin dugu saio bat utzi, gure zirkoa ikusi gabe, eta zauzatez, joder! Ostia. Noraino aiatzen da, ez? Ez, hori latza da, tio. Zuk egiten duzun gauze bat, hola mirestea pertsona batzuk, beraien barrengo hori azaleratzea zuri, esatea, kontatzea, ostia. Hori ez da ordaintzen Iñaki Williamsen dirukin, koño.
Ez aste baten, ez urte baten, ez deus, Hori da. Eta beste batek esango do, nire godot Iñaki Willian zen, irabazten duen diru hori guztie. Futbolariok, ez, ez dakit zer. Bale, denak eskertuko genuke, hipotekak kenduko balizkigut ere bai. Baina, jole, ematen diguna momentu askotan, edo eman diguna eta ematen diguna kasuntan gure zirkoak, Eta gero hain zaila da azaltzea ere bai, ez? Hain zaila da azaltzea ze ematen dizon, igual garbi azaltzea. Ez dakizu seguro zer den, baina, bueno, magia pile bat dauke. Etortzea, berdin zait. Ze, baina kasuntan izan duzen gizonezko bat. Izan entzituen 60 gutxi urte. Behin emanaldia bukatu eta gu kanpora ateratzen ga. Jendea agurtzeko eta zait oroitzen zan, ezta? Zirko atarin. Noski. Bukatzen da emanaldia, zuek jatzen hor pasillo bainaz. Nehar zontinka etorri zen gure gana, eskarrik asko. Hola. Ostra. Ni oroitzen dait begi bete-betekin bukatu nola zen. Zer da? Gero justu iken duzunak badauke euskerakin bai lotura oso potente bat, eta bueno, euskerari laguntza bat, edo bueno, nik ikusten dut hola behintzat, eta guzti horrek azkenen bihotza betetzeiko eta ikusten esaten zinuna, ez? Etortzea gizon bat negarzotinka esanez, wow, eskarrik asko, eta... Baizu zer den, guk ez du, guk zer den natural, guk zein behau bagaizka, inglesez? Bai, dudik gabe. Guk itxo gurea, natural. Hori ez da guretzat nola zen den duke. Bai da berrikuntza bat balin badozo, ze gure herritan zirkoak beti zautu ditugu, Frantziar estatutik etorritakoak, Italiatik etorritakoak, eta holakoak ez da. O Cirque du Sol, edo. Baina gurea dugun zirko bat ez dugu izan karpa itinerante ibiltari batekin. Eta hori egia da. Eta hori jendeldu asko esan du, eske hau gurea da, esaten do, ez? Eta gara, nik uste ikerrek ere oso, bizta oso ona do, inteligentea da, gure zirkoa ere zion izena. Ez zion jarri galartzatarrak, asko gabizenak eta erabiltzen ditue. Ez berak sentitzen nahizun, jendek ere sentidezan hau bere bezala. Eta nik uste hori lortu dela. Eta etortzen dienen, eta jende asko emozionatzen den, bakoitze bere mundura joaten da, emozionatuko da gauzatekin edo bestekin. Zurera eramatezo, claro. dudik gabe. Ni emozionatuko naiz, ez da zer egin da zu beste gauze batekin, baina, lortu du, bai, jazta. Bai, eta azkenen daude malkoak pozanak eta emozionak eta denak, ostia, da potentea oso. Behin, zu moztu behar duzunen, hainatxeke behin noan dut, nola etorri zen familia bat zirkora beren guraso, Atxun Amon, eta hurbildu zen, aurretik esan ziren gaina, eta alaba edo, Atxun Amon horren alaba, eta eske bide urrezko estaiek ospatzen ari da. Eta mezeta joan beharren gure zirkora. Bueno. Atxun hori zirkora joan etzela, ez dakit noiz batxe. Zuk imaginatu, Umea zenen, no? Atxun Euskalo? ehar bat bere zapel eta guzti hauten. Euskaldun. Bueno, 80 urte ez dakitzen bate, txoratzen atea zen. Eta esatezu, ostara ze polite. Familia honek erabaki do. Familia hartu, 50. urteurrenak ospatu behar ditue, gure zirkora etorri, goizen zen, eta gero, bazkaltzea. Ostara. Kristana, Bai. Eta holakoak izan dut. Eta gero, bada beste kontu bat oso politia izan duena, jende euskal hiztune ez dena. Etorri denen. Ni bandot Sevillan bat eta Madrildik ikerren lagun batzuk, edo Orion, atzerko jende asko etxen da porretan, eta ingeles, Alemania. Eta gero, hizkuntza ez du ulertzen. Baina gero ateratzen die eta, bai, eske hau zoragarria da. Eske hizkuntza ez da guretzat traba bat izan. Goatzen nahi, Sevillana batek edo Madrilara ez da indun goazen, berak esan zuen, ikaragarria da. Momentu baten pentsatzen nintzen euskeraz banekila. Ulertzen nun, edo ikusten nun, edo sentitzen nun, edo gauz batzuk galduko nituen, baina banekin zertaz aizinetean. Eta denak parriken zuen, nike parriken nuen, nahi gabe, zoarkabe, eta ez dut ulertzen deus. Baina denakin batean iparrez nago. Eta horrez gain, azkenen, trapezista bat ikusteko zozo hizkuntza baina. Eta dela punte-punteko ikuskizuna, nik azkeneko aliziko zuen horioko hartan, gozatu nuen ume txiki bateko ezela. Osa, hor ikusten dena, persona bat hola soka bat hartuta, gora iotzen apulso, baina hola, Bai, politia da, bai. Bueno, eta badago,
esango zinuke zerbait hola bukatzeko, ez dakit, seguro lehitzeko balko ematen nengo dela 3 urteko mutiko Jo, ba. neskaton bat. Badaude, eta nik oain ikusten ditotenen, ez da? Eta lagun baten umea txikitatik ikusi dut ere bai, eta txaranga ondoan, ikusten ditut lehitzen, Tolosan, jaten da izenen, eta zer dut, joder! Eta horitzen naiz pile bat. Pileka, horitzen naiz. Eta portzentai handi bat da, gaur egun bainera diren gaztegoak ere bai, txikitatiko lazirienak gaur musika mundun oso aurreatuk daude, oso sartuk daude. Gaztea gaur egun, heldu dien gaztek musikan eta konserbatoriora joan dienak eta oso maila handia daukea. Oso maila handia. Hei mundiala ditzen zait. Gero gaina belarri elantuko balu eta belarri balin badu, eta beldurrik ez, Eta lotxik ez. eta lotxik ez, hori izango zen ja barbaridade bat. Ze, egia da ikasi behar da eta ikasi behar duela, eta partitura bat jarri, eta gai denatori partitura, jo hau momentu baten, hau behar dugulako. Hoi da, latza. Bale. Baina nik ere nahi dut jendea partitura hori kendu, eta goazen jotzea zeo zer. Venga, aterako da zeo zer. Lagunduko digu belarrik. Eta hori politia da, Dudia, momentu baten. Ni horretzen ez behin, txistukin, Nafarroko herri baten, lagun baten ama hiltzen eta hautsego eta bartzi jo, Agur jauna, nik ez duen sekula jo. Agur jauna jo barri. Txistukin? Txistukin, bale. Isilpen nien da bale. Hasiko nahi hemen. Eta bale, hortxe joan zen, ninun. Por zerto, aizea zebilen hautxe guztik gainera etorri zitzaizkien. Ez behin aztuko hortaz. Eta hori egia da, Ez da txistea eta ez da uze, hori errealitatea bera da. Ausardi hori ere bai. Bizie bezain gordina izan zen. Bai. Ostras. Bai, alaxe zen. Bueno, ez da besteik. Baina bai, balkoetan izanen dira, balkoetatik kanpore bai umek eta hirienak. Eta askok, batzuk aurre egin du eta beste askok, segurazkire ez. Eta da, segun zerri nahi duzun, eta gero musika nendu dare bai. Ze ikasten nahi za, eta ni musika. Ez, baina aparte, ze ikasten nahi za. Ez, ni musika ikasten nahi, nire karrera musika da. Bai, musika da. Eta hemen nago, konservatorioan, edo musik hemen nago, ez dakiz zer. Ez nahiz arkitektura egiten ari. Bai, karrera da. Hori galdetu nahi badi ez, ezta? Ja. Zenereare karrera da. Eta ojo, ez txantxetakoa. Baina, bai. Eta, musika gozatu behar da. Eta gozarazi eta bota. Sartzen utzi ez, azkenen teknizismoa gauze bat dieta denak daukun zerbait da bihotza. Eta aportatzen alduna horrekin, ez? Gehioekin, gutxioekin. Badauketukoa, ez da inoiz uste esan dizula, herrin bertan, ez? Kuadrillatxo bat elkartu, baina elkartu, aparitan. Ez imaginatu, aparitan. Apari baten elkartu, eta bakurtzek eman dezala daukena. Eta gero sobremesa. Oso politu litzake. Baina, hasi gabe, aurren entxaietu beharko, ez? Ez que bestela, entxaietzen ez bali badu ez. Bueno? Kale jira bada, ez da ensaiatzen, hau kalen ensaiatzen da, ez? Bai. Mantxo, bakutzek bere indizala, bere jo, ez dala baina, hain elkarrekin baina ez. Olako trastakeri bat itxeko gogoa dauket. Aber, baten bateke... Elkarrizketa dut gero, baten batzuk Nik bota dut. konbentzitu ditun edo berotu ditu behintzat. Ia baten bateke... Ni lehenbizikoa ditu dona eta... bai, bakizo... salsio gustatzen zaigula, berdun. Bueno, edo xaloa entzuten egiten batek ez dakit nongo herritik ere idean bat balin badore, libre balin baga, zeatik ez, haizu. Hoxe, badakizu zein gan, hementxe bota lehenbiziko harri eta... Politxelitzik, Artista asko dago, gure ingurutan, zorionez. Eskarrik asko nahi, tartetxo honengatiken. Plazerra, Gaina leku hontan, plazerra izan du da. Plazerra. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.